Kaixo, ni Ane Sarasua naiz eta aurten Kaia pertsonaia izango naiz goazen 13ko denboraldi hontan. Honitzen deian zai denbora pila bat, baina etzan iristen orduan, pixkat neon horrekin, pentsamendu horrekin, eta ahazten juntzitzaiten momentuan, batian lanian neon, eta ikusi nun, neskala, deiak, eta ni, ama. Ila harrapatzen dugun, ikasten, lanean. Zein da hau, ni lanean, enaiz konturatu, atean itzan, deitu nun, etziaten hartu, eta esan nun, ez dakit zein izangoan. Eta hortikan, 2 segundutara, deitu zieten. Bai? Bai, kaixo, Ane? Kaixo, bai. Bai, kaixo, Ane, begira, itziar naiz goazenekoa. Bai, gogoratzen zea, ez? Kastina egin zenuen. Bai. Bai, begira, goazenetik deitzizut esateko azkenian erabaki hartu dela eta zu izango zeara, Kaia. Bale, eskerrik asko, ze ondo. Superpozik jaso nun berria, egia esan. Dietorri goazen familiara, bakizu, ilusioa eta lana tokatuko zaizu, baina, ohituta zaude, ez? Bai, ohituta nago, Eta guakin. oso ondo, eta dantzare eta kanta ondo egiten duzu, beraz topera hau dago. Kaia deskribitu beharko ohiru hitzetan, izango litzake alaia eta irekia. Gustatzen zaiolako jendeakin egotea, irekia da, lagun artean egotea gustatzen zaiolako, eta oso alaia dalako beti. Baita ere, bigarren hitza izango litzake urduria, ze berak hiperaktibitatea daka, orduan berak beti egon behar du mugimenduan, pino egiten, buruz bera, dantza egiten, dantzaria da bera bebai, orduan beti dago hanka mugitzen, azkazalerekin, orduan urduria izango litzake bigarren hitza, eta hirugarrena despistatua. Zergatik, despistatua eta pixkat desordenatua. Ze azkenean hiperaktibitate horrek eramaten du erritmo bat eukitzera eta batzuetan azte zaizkio beste gauzak, mugikorra beti azten du nundakan, eta igual daka poltsiko txikian, hemen galtzetan. Orduan, hori, izango liake alaia, urduria eta despistatua. Kaia interpretatzetik egin gustatzen zaidana da, oso positiboa dela. Beti dago barrez, beti ikuste du gauza guztietan zerbait ona. Orduan, bere begira positibo horrek alaitzen dit nolabait. Oso gogotsu dator basakabira, ikasteko gogo handiekin, oso langilea da, asko ensaiatzen du, asko prestatzen ditu bere koreografiak batez ere, eta ikusiko dugu hor bere karrera profesionala hasten dula nolabait, edo saiakera daudela, eta ez dakit asko alderen kontatu, baina oso gogotsu dator eta garapen polita izango du. Egia esan, pertsonaiaren estetika espero nun hemendik jutia, ze azkenean kastina egin nunean jartzezula ze estilotakoa izango zen. Baina egia esan oso divertigarria izan da frogak itea, hasiera baten alde batetik zijoan, eta gero bukaeran beste kutsu bat eman zioten. Eta ni oso eroso nago, iruditzen zait dantzaiteko eta supererosoa diala, estiloa emate diotela baita ere dantza iteakoan. Kaiari gustatzen zaio erropan pentsatzea, itxuran pentsatzea, orduan ikusten hori ikusten dela irudikatuta jantzitegian. Eta gero, ilea izan zela sorpresa solte eramango nula, eta baita ere plantxatuko ziatela guztiz. Orduan, egunero plantxa hartu, lixatu, orduan lana da, baina nik uste emateiola mugimendua baita ere hiliak dantzatzeakoan, eta oso gustoa nago bere lookekin. Intentsua izan zen, ze musikalakin hasi nintzen, Kaiaren musikalakin gainera, eta urduri neon, baina urduri baino gehiago gogotsu. Eta esperientzi oso polita izan zen musikalakin hastia, irekitzia, eta hortik gora. Identifikatzen naiz asko mugimendua behar dula horrekin. Ni dantzaria naiz baita ere, orduan hortan antzekotasun oso handia dakau. Baita ere gustatzen zaio buruz bera egotea, pino egitea, eta nire pila bat gustatzen zait. Hori da nek ustez antzekotasun gehiena dakaguna. Erabat ezberdina gea, beha dela oso despistatua eta oso desordenatua, eta ni bat ere ez. Ni
Oso ordenatua naiz, beti dakit dena non da on, ez da ohikoa nire gauzak galtzea edo ahaztea, orduan zentzu hortan bai naiz pixkat azkarragoa eta desordenatua ez naiz bat ere. Ez dakit zea besti justu, baino bai dakit ze musika talde. Dala Jungle izena du musika taldeak eta da oso mugitua, adibidez kanta bat dago Holding On izena dula, eta horrek bere energia eta bere intentsitate hori oso ondo erakusten duela nik uste. Eramango luke orrazi bat, bere hilia beti mantentzeko lixo eta orraztuta. Baita ere eramango luke zerbait erropa oso erosoa, baina baita ere estilosoa dana. Berak dantzatzen dulako, baina gustatzen zaio baita ere flow hori eukitzia. Eta azkena mugikorra. Argazkiak ateratzeko, musika jartzeko, entzaiatzeko, dantzak eta bar. Orduan, 3 gauza horiek nik uste. Bai, nik uste baietz. Azkaolako antzekotasunak, baina egia esan, igual batzutan urduri jarriko zian. Zebea da oso mugitua, oso moztu egiten du hitz egiten nahi danean beste pertsona bat, azte zaizkio gauzak, desordenatua da, orduan, gauzak pixkat igual urduri jarriko ziaten, baino bestela oso jatorra da, oso lagun ona da, eta nik uste ondo eramango ginakela bai. Bueno, hauxe izan da guztia, espero dut goazen 13 asko goxatzea, eta ikusiko dugu elkar. Muxo handi bat, aio!